Gurean dagoen personaia Mielosin, da txatxoak astinduko duten Mielosin joaterakoa. Lantzeko inauteria egin dute. Lantzeko dantza, Nafarraldekoa.
all came down. Must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell. Teresa Goñalteria, vampiros. Aurrera zegar emaiko ikasea. Bosgarren maiakoan. Tolosako Goñalteria, pankartaren atzea. Kajarraian! Salgo, pero va.
behintzat, nondik etorri dira, itxasadarretik uste dut. Eta bukatzeko, gurekin beti lan egiteko prest dauden familiak, sorpresatxo bat, bebai, egingo diguti. Aurrera! Kontu sortza, ez harrapatu gure umeak, Oso ondo, txalo bero bat, gurasoentzako. Un aplauso muy grande para los padres que siempre tienen preparados una sorpresita. Eta horrein zer dago jarraila, familia joan behar dira, izango ditu gabeo biztekela dago lan. Txalo bero